ongi etorriak Gamerauntzia irratzaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen Naiz Irratiko espazioa. Atzaldeon eta ongi etorri Naiz Irratian eta Naiz Irratiaren eskutik egiten dan Gamerauntzia irratzaiora. Saio honetan, nazioarteko zein Euskal Herriko albisteen gaurkotasuna jorratzen dugu, baina gaurkoan ez daula izango. Ze gaurkoan eduki berezi batekin gatoz, hau da, saga bateko bi jokotan zentratuko ga, monografiko bat izango da. Eta hortarako nerekin hemen dago Aritz Odriozola, hau Aritz. Arratsaldeon. Jako guazen, monografiko hau egiteko. Hori da, oso kutsuna daukagun saga bat, zarantza barik. Eta orduan, ba, jakizue, astero, ostegunetan, zeitezetan, Twitch bidez aurkituko gaituzuela, eta gero, saio berbera, astearte gauetan, amabietan, botako dagoela naizeko FM bitartez. Eta gero, izango dituzu eskuragarri, plataforma askotan, podcasta eta baita bideoa. Honekin, nik uste dut, ja, edukian sartzeko prest garela. Hori da. Analisia. Bueno, esan behar da, hasi aurretik, eta ja pentsatzen dut Twitchen ikusten zabiztenak ikusiko duzuela sedan, ez? Ze irudian garbi ikusiko da ze jokuri buruz gabizen. Baina, Elder Scrolls saga famatua, Tez saga famatuari buruz gabiz. Eta gaurkoan landuko ditugunak, die batez ere Oblivion eta Skyrim, laugarren eta bosgarren Elder Scrollsen jokuak. Eta ez gazartuko ia bapez, online eta mugikorretarako dauden beste jokuetan, eta badare beste joku batzu behaitza egiten diela pixkate spin-off esela, hortan ez gaibiliko. Orduan, saga zentralari buruz hitz egingo dugu eta batez ere Oblivion eta Skyrim buruz. Bai, bat ipat gainera horri biligarako, ez? Nire kasuan bentzat. Morrowindetik aurrerakoak etan enaiz ibili, ez da Morrowindena. Morrowindek goa aukateltzeko, baina bueno, beste biletan ibili naiz eta horregatik itzengo dugu. Zeurazki famatuenak ere badira, ez? Oblivion eta Skyrim. Zalantza barik. Bai, nibe Daggerfall eta Morrowind, ba, pixkat ibili naiz. Egi da Morrowind aukatela oso pendiente, baina karo, ez da berdin, hain dala amarama bosturte, zeuko esun denbora eta hain daukasuna, ez? Dedikatzeko lako joku bat, baina bai, desde logo joku potentia dira, bat ez ben Morrowind gaur egun ere on jokan jolasteko erosoa izan leike, ez? Azkenean Daggerfall eta ibili naiz, eta baduka, ez? Ba, bere mekaniketan batez ere, eta mugimenduan eta ba, beste garai bateko dala ikusten da. Bai. Orduan, nik uste dut honena dela lehenik eta behin egitea errepaso txiki bat, ez? Saga Elder Scrolls saga hau zer dan, ze gertatu dan azkenengo urtetan, eta ja sartzea Oblivion eta Skyrim kontatzera. Hori da. Ba, bueno, ba, nahi baldin badazu, zeu hasi, bai, Aritz. Bai, ba, non hasi zen Elder Scrolls? Ba, lehenengo edizioa Arena izena zuen, 1984an ateratakoa, urte asko dira. Eta, bueno, izatez gladiadoren joko bat zan, ideia hori zementzat, garatzen hasi zianean, baina gero ideia zaldatu zuten eta rol joko bat egitea erabaki zuten. Gure sortez, erabaki hori hartu zuten. Eta, bueno, ba, garaia hartan normalen jokoan nahiko pasilleroak izaten zian, oso eskripteatuta izatzen zian historiak. Eta, bueno, ba, erabaki zuten aurretik ikusi gabeko askatasun maila bat izan egon zedila, ez? Jolasean. Bai, hori da. Eta pixat imperioan oinarrituta izango zela jolasa. Bai, eske, bai. Damian, galdetu bai, arrezu, Elder Scrollsen unibertsoa, ze hau ez dakit, eh? Lehenagotik, bideojoko baino lehenagotik nunbaitetik dator, adibidez, The Witcherna liburuetatik datorren bezala. Ja. Ba, galdera ona, ez dakit, kontua da, kriston lore handia daukala, kriston lore sakona eta zabala, baina nik pentsat, oza, ez dakit, baina esan behar baldin baneu, esango nuke gerokoa dela. Yeah. Bai asmatu zebela historia bat, azkenian joku hau egiteko, hasieran izan bila zan, zuk esan duzun bezala, gladiatzaile batzuk, gladiadore batzuk,
arena batetik bestera, ez? Hiri imperioko hiri desberdinetara joan eta hor borrokak irabazi eta olako joko bat izango zen. Hori badago olako keinu bat egiten dute Oblivionen. Ez? Hiri imperialean badago olako arena izeneko ez dakite quest batzuk edo misio batzuk eta arena hortan hori egiten duzu, ez? Zehazki. Baina hasieran olako idea bat bezala zegoan eta gero sartzen die, osea benetako istorioa da oso ja Elder Scrolls. Yeah. Emperadorea, ez dakite, horre dago mago bat, traizio bat egiten da bena, eta olako rollotan sartzen dira. Orduan ez dakit, Nirmeko historia hau, ez? Tamrieleko historia hau. Nirme izango zen mundua, eta Tamriel izango zen kontinentia. Kontinente. Bai, hori da. Eta ez dakitena da, hori, aurretik sortu zen. Ez dut uste dagoenik autore bat, hola liburu bat lehenagokoa. Bai, baina, bueno, uste dute galdera hona dela, eta hau begiratu egin beharko genuke, eta igual monografikoan gehitu. Bai. Eta, bueno, larogeita malauko arena jokuaren ostean, bi urtetara, irten zen Daggerfall. Baita, pentsatu behar da, zelako joko handiak ziren, garai hartarako, alako askatasuna ematen zebena, munduan ibiltzeko aukera ematen zebenak, ez? Eta orduan zelako akatz kopurua zeuken, askatasun maila handia eta akatztasun maila handia, bai, ez? Bai. Truntz. Eta garai hartan internetetz egon, bueno, egon bat zegoen, baina zain edatua inako arazoak bai, zuzentzeko. Ezin duzu DLC batekin kontu. Hori. Ba, Daggerfall, 1986an egiten zen, hau da High Rock izeneko provintzian gertatzen da, ja imperiotik aldentzen dira, eta hoia Bretoien lurraldea izango zen. Hemen kontutan izan behar da, mundu honen zabalera, uste dala mapa hundiena dagona Elder Scrolls saga guztian, suposatzen dut online kontutan izan barik. Baina, bueno, bertan baren... Onlinekoa baino handia jore bai, ez? Ez nago ziur, baina, karo, igual gero eskalan bai, izango handiagoa. Azkenean sorakeria utza zan, zazpiron da berroita mar mila pertsonaia interaktua garri, ez? Azkenean inguran da bizten kasari eta iritarrak eta dena guzti kontutan izan da. Eta mapa da erresuma batuaren bikoitza, bai, proportzioan. Eta kistonetako aztakeria batez ere 1986erako. Yeah. Gero kontutan izan behar da media sartzen dela, pixkat, lurraldeen provintzien kontua, ez? Imperio bat bezala dago, provintzia batzuk daude imperioaren inguruan, eta azkenean Tamriel guztia dago, imperioak hartuta, ez denbora guztian. Ose, azkenean nola historia be, denboran zabaltzen da, badare momentuak, nun egoera desberdina dan. Baina, badare, provintzia bakoitzean ezaugarri eta jende desberdinak, ez? Dauzke provintzia guztiak. Bai, eta provintziatako jendeak besteekin interakzioa daukate non beste batzuk gizki erortzen zaizkien edo eta ero baitara arrazak, ez? Arraza desberdinak bai. Edo jendeana. Bai, eska eskenean oso ez da izan esan kontestu fantastikoa da eta badare gizakiak eskenean iparraldekoak, imperialak, Red Guard ero guarda gorriak, bretoiak, horretanak die gizakia baina gero esartzen die elfoak, darela Almeri honek alto elfo basoetakoak, elfo iunak, ez? Bakoitza bizi da leku desberdin batean, ez augarri oso desberdin ditu, eta gero badare, ba, ez da gindola esan, narrastiak. Horian, narrastiak, eta ero beste atzu, katuak, kallitak. Kallitak, horian. Kallitak, bai, eta ez da gitz zerbait orkoak, baita, badare. Ez dakit zerbait lagatzen duten. Gero badare baita personaje sekundaria, baina horre dio batez ere jolastu, ero aukeratu zeikizun pertsonaiak mutak. Hori da. Eta, bueno, askatasun handia dauka. Nik uste dute bere garairako handia zeukala. Ze azkenean Morrowind batean daukasun varietatea, ez? Arrasa... arrasa klase... eta personalizatzeko orduan pertsonaia eta gainera personalizazio horrekin jokoa guztiz desberdina bilakatzen da. Bai? Mekanika aldetik eta batez ere, ba jo, oso originala izan joko hau. Orduan urrengo jokoa izango san Morrowind, baritz. Bai, ba bueno. Ja ematen du exitoa bat izaten ari dela Elder Scrolls eta Morrowind ateratzen dute. Orain garapen prozesua 6 urtera luzatzen da. Ja da. Oikoago dan
tempo batzuk, ez? Eta, bueno, bai. Jokalari gehienentzat, gaurrengoentzat, hau izan zen hasiera, gure kasua ez da hala, baina, bueno. Eta, bueno, zehargaitik, ba, bueno, trama oso ona zuen Morrowindek, eta honek jende asko erakartzeak arri zuen. Gainera, urte hartako Game of the Year izan zen, horrek, ba, bueno, askotan elauntzen dizu publizitate oso ona da. Premi hori, mm-hmm. sari hori maten dizutenean. Bai, goti bat, ez? Horia, gotia beti publizitatea, ba beste milioi batzu saltzeko kantxea maten okay. diote. Eta, bueno, Morrowindunko lokatzen da, ba, lehen osan dugun bezala, en toki asko daude, Morrowind en Tamrieleko lurralde ezatiba da, Elfo Iunen lurraldea, nuzu zen ere, eta, bueno, esan daiteke distopia fantastikoa litzakela. Ze tokineiko peligrosoa da, perretxiko erraldoia daude, eraikin oso desberdinak, animali oso eziatikoak, besteetan, gero aipatuko egun tokietan da, igualetzen hainbesteko toki fantasiosoa, ez? Ikusten zen, bai, fantasia beti da The Elder Scrolls, baina mundu pixka eta realistagoa zala natura aldetik izan daitekena, baina Morrowind oso oso ezberdina da. Hori da. Eta hori jolasean antzematen da. Besteak iaia die lurrean existitu leizken leku hartanak. Gero bapar eraikin desberdinak erolako zerbait, baina zuk esan duzuna, zuaitzak die normalak, arria die normalak, animali horreko arrian die normalak. Hori da. Baina Morrowinden ez da doi perretxiko erraldoiak, zuaitzak hainbetekoa dianak, eta oso berezia da. Zeurazki The Elder Scrolls online ibiltzen zeatena, jakingo zute Morrowindetik hitz egiten nahi genean zeatiden berezia, ze gezkiz banao, onlinea oinarritzen da Morrowindeko balurraldean. Eta bueno, Morrowindera itzuliz, onlinea izan gabe, bi espantzio atera zituzten jolasonetan zako, tribunal izan azuen lehenengoa, ba bueno, historia jarraitzen zuen, oinarrizko jokoaren historia jarraitzen zuen. Eta biharren atera zutena Blood Moon izan zen, ba bueno, geroago Skyrimen baita ere espantzioaten aurkitzen dan Solstheim uartean jolasteko aukera ematen zuna, likantropoak ere ezagutzen ditugu, eta baita ere pertsonea edo ze batzuk sartzen dira, arraza ez dakit nola ez dute zango, baina halako ez ditza gertatzen. Alako... Bai, die, giza otxoak, ez? Likantropoak. Ez, likantropoak ez, esaten dut, irzineren jarraitzaiak nola zango nuke. Ah, bueno, baina... Kultu bat bezalakoak. Bai, sekta moduko bat. Likantropo bihurtzeko aukera hori ematen dutza principe daedriko horrek. Azkenean, hemen jainkoak eta jainkoen aurkakoak adibidez die daedrak. Gero daedrak behi izan lehizke honak eta badago, hola pixkate, oza, lorea oso potentia da, zentzu hortan. Eta orduan, beti aurkitzen za jokotan, daedra baten liotan sartuta. Eta erabakiak hartzerako orduan, ba, pixkate, kuriosoa izaten da. Bai. Hori da, ez, bai, esan duzuna, Morrowindgen espansio potente bat dago onlinean. Eta gero aparte, ba hori, Skyrimen bertan ben badago espansio bat, nun Morrowindgen antza daukan Solstheim uarte hortara joateko aukera dagoen. Eta, ba, esan duzuna, nik adibidez Morrowindgera nagoen jolaztu, ze 2001an egiten zen gotik, zanik orduan gotiken zentratutan nengoan. Baina 2006an irten zen Oblivion, azkenian, eta, bueno, hor bai ekarri zituen bi espantzio. Nola gintzartuko gara noni buruz hitz egitera, ba, ez dut asko sakonduko, baina bai komentatuko ditugu igual datak, ez, jendia jakitzeko. Ja, 2006an abertzen da Oblivion, irtetzen da Knights of the Nine izeneko espantzioa. Igual ez dala aina hundia, ze espantzioa da gehiago misioak eta ekipamentuan inguruko espantzio bat, baina gertatzen da guztia, ia guztia Oblivionen mapa berdinean, eta gero The Shivering Isles, isla dardartia, gero lako zerbait, ez? 2007an irtetzen da espantzio bat Oblivionen dako. Eta, bueno, gero ja Skyrim, ez, Aritz? Bai, ba, bueno, azkenengo jolas azan dezakeguna, onlinea eta mugikorrekoak kenduta, Skyrim izan da,
2011an atera zen, kuriositate modura 2011ko azaroak 11an atera zen, 11, 11, 11. Ez dait ordua jarri zuten 11, 11, 11, baina bueno, hori horta jaen. Enez gogoratzen, baina berez, ni bere garaian kapazadien. Egun horretan adi nengoan, eh? Bai, bai. Ba, bueno, eskairin 2011. Zain nengoan, eh? 2011an atera zen, bueno, gero, Damianek esan du bezala, eh? Oblivion bezala ez gera ontsakonduko, ze gero nahiko itzengo dut eskairimeatik. Baina, bueno, DLC-atik itzengo dugu, 12an Downguard atera zuten, baita ere 12an Hearthfire, eta ero azkenean 13an Dragonborn, eta bueno, Skyrim bihurtu da, bueno, saga osoa famosoa da, baina batipat, daukan fama exageratua Skyrimek eman dio, meme askore egin dia Skyrimekin, 1000 bertzio diferentea delako, gero itzengo dugu horretaz ere. Baina, bueno, hau izan da pixkate alako resumen txiki bat, dele scrollzena, urteetan, ze jolaz atreien, esan teguna, online eta mugikorrekoak alde batera utzi ditugu. Eta dakiguna, danean da, ari direla garatzen urrengoa, baina ez dakigu zaren. Mira, ez urteetan erakutze zeben, dele scroll 6, pantaiaz hori. Bai zertatzen da, pandemia egon da gero, Amaseian, era amazortzean. Horrelako zerra izan, ez que, gertatzen da pandemia bi urte honen gehan, ez, bi hoiek askotan ahaztu iten zaizkitzula, eta igual lau urte dira eta zupentzatzu, oen dela bi urte, ez. Dara, izan daite gero. 2018ko behiruan. Ba, behira. Oen dela lau urte. Lau urte erakutze zebela Elder Scrolls 6, eta ia ezta. Bueno, ez zuten erakutzi. Tizer bajar. Osa, erakutze zeben hori, hori. Paisaje bat eta Elder Scrolls 6. Egiten nahi zinara. Bai. Baina, gara, bitartean beste gauza mordoa egiten dabitz, eta ez dakit, ez da bezer erakusten, eta, karo, onlineak dirua emango dau, eta martxan dago, eta hori mantendu behar da, eta, bueno, en fin, betiko kontuak. Ikus egin behar. Bai. Ba, bueno, azten gara lehenengotik. Osondo. Oblivionetik hasiko gara, bai Damian eta bai ni hemen hasi ginen. Unibertsu honetan, bai, ez da, Damian, zure Oblivionen sartu zinean. Bai, ez da git morroen instalaturik ero neukan, baina esaten dutut, gotiken burra moten eta Oblivion irten zanean, orduan bai sartu nintzala, bai. Ha, bueno, Oblivion, morroineko gertakare baino 6 urte beranduago kokatzen da. Azken finean, lurralde bera konpartitzen dute jolas desberdina, baina epoka desberdinetan erabiltzen zea. Batzuk epoka gertukoak, beste batzuk tarte handikoak, gero ikusiko dugu bezala. Baina, bueno, ez dauka loturarik Morrowindekin, hau da, historia jarraitzeko ibili zaitezke Oblivionen Morrowinden ibili gabe, beti ere Morrowinden ibiltzeak lore gehiago zautzea ekarko izu, eta horrek, ba, joko ibiltze aberatzagoa izango da. Baina, bueno, jokoa zertan jarretzen da, ba, Oblivion krizia bezala ezagututa izango da. Gogoratzen ez... Gero beste jokoetan, ez? Beste jokoetan komentatzen da Oblivion Crisis, eta Skyrimen be badaren liburuak eta hola. Eta hitz egiten da bena korri buruz, ez? Azkenean aurreko jokoa izango basan bezala, hori gertakari bat, gertatu dena historikoa, eta ba, informazioa dago, korri buruz. Eta, bueno, hau zuri izkatu bizut historia egiteko, ze Oblivion demora pila da ibindin nintzala. Gainera, behin bagarri pasatu nun jolaza konsola. Eta hor dun, historia zuk zeuru nao berriago izango zula azaltzeko. Dakit, vale. Prisondegi baten azten zela. Hori oso markatuta geratu zitzaidan. Bai. Ez da, nahi duzu nipintzea mapa edo, ikusteko... Bai, ikusiko dugu mapa. Bitartean, Tritxan? Bai, kontua da, ba, oso mapa, bueno, haundia dela. Ez dago, justo erakusten gabizen mapa, bueno, entzuten zabizten nahi bakarrik, ez duzu ikusiko, baina dugu ze aukera begiratzeko, ez? Zirodil, ZYRODIIL, izeneko zonaldia da, ero provintzia da, azkenean da provintzia imperiala, eta badago erdi-erdian hiri imperiala, eta gero inguruan badaude honako lurralde batzuk, eta azkenean ba, zenbatak gehiago gerturatu
beste provintzia batera edo bestera, badaukuzu influentzia handiagoa haiena, ez? Eta nolako gauzako zondo zaintzen dira, eta ematen dutza berezitasun handia. Eta joaten basa iparraldera, Bruma izeneko herrira, ba, Skyrimen kriston antza dauka. Joaten basa egualdera, ba, dago narrastien lurraldia oso ondo representatuta, hori izango esan gehiago ekialdera. Eta gero, bueno, ba, kosta dago, ez? Mende baldera, oso txukuna da, azkenean mundu ireki bat, zu soia nahi dozun lekutik, eta dukezu mapa hori oinez egiteko aukera ba, nahi beste, ez? Gengera daukan berezitasun handi bat da, pertsonaiak azkenean agenda bat daukela, hau da, pertsonak zuk, zu mugitu edo ez mugitu, pertsona mugituko dira, eta astelenetan egingo dago gauza bat, aste hartetan beste bat, ordutegiak zainduko ditue, eta horrek be jokuari emoten dutza sakontasun handia, misioak egiterako orduan ere alternatiba pila bat eskaintzen dau, bai? Harrapatu ez izateko, eta hola. Orduan, benetan aukera asko ematen da jokua da, eta bueno, aritzek esan daen bezala. Joku hau nola hasten da? Ba, hasten da prisondegi batean, zuza eroi ez ezagun bat, eta espetxeratu egin zaitue, ez dakigu zergatik. Ez dakigu lapur utxa zan, hiltzaile bat, edo zer, baina prisondegi batean agertzeza. Eta bertan zarela, agertzen die bi guarda, oso ondo jantzitako pertsona batekin, ez? Olako erropa oso elegantiekin jantzitako pertsona batekin. Eta, ba, ematen dau, emperadorea bera dala, Uriel Septim bera. Eta, ba, itxuraan ez, zu zauden, zelda berean dago pasabide eskutu bat. Eta horregaitik sartzen dira zure zeldan. Odean, irekitzen da behatia, eta presa hundiarekin handik sartzen dira. Eta usten da behatia, bueno, usteot, irekita geratzen dela, orduan zuri ba, iesbide bat agertzen jatzu. Orduan, joaten za iekin batera, eta itxura danez, ba, iesik dabit, ze norbait emperadorea hil nahian dabil. Eta hola, ba, azkenean estoldetatik edo lehengo katakumba zaharretatik, joateza emperadorea eta bere guardekin, eta alako batean agertzen die, eserezetik airean, ba, ez dakizu agertu, benetan alako ke bola batekin, agertzen die etxai batzuk, alako sekta moduko baten ba, tunika batzuk jantzita dauzken, tunika eskarlata gorri batzuk jantzita dauzken, pertsona batzuk, eta hil egiten dabe emperadori azkenean. Eta hil aurretik, zauritu egiten dabe, eta hil aurretik ematen dutzu amuleto bat, lepoko bat, eta esaten dutzu dela erreren lepoko bat. Eta joateko, leku batera, Jaufre izeneko pertsona batekin, pertsona bati adieraztera, ez? Eta ematera amuleto hori. Eta hil egiten da emperadoria. Orduan, karo, zuza susmagarri nagusia. Eta inbehar duzuna da, estoldetatik igez. Eta, bueno, hori izango zen tutoriala. Orduan, pasatzen duzunean tutorial guztia, iristen za, azkenian, iri imperialeko estoldetako irterara, eta horre moten dutxe berriz aukera, zure itxura, klasea eta guztia aldatzeko, ez? Behin ikusi duzula pixka mekanika nola dien, eta hortik irtetze zanean ja, ez duzu berriz ikutzen. Bai, orduan, ja horre aukeratzen duzu zer izango zaren, nolako izango zaren, eta zela jolastuko duzun zer roletan partidago. Irtetzeza, eta bueno, ba, erreka hundi bat, sekulako paisaia, atzian dorrea hundia, magiako dorrea, ez? Magiako eskolaren dorrea, dagoela imperialaren erdi-erdian, oso espektakularra. Eta, ba, bueno, ba, oin libre, za, orduan, dakuzu aukera bat, ba, Jaufreren bila joan eta erregen lepoko eman, edo, beste, edo zer gauza egin. Izan zeike, edo zer gauza, eta nahi dozun denboraz. Dare, misio sekundario pila bat, hau da, misio principala egin gabe, jolastu zenke, orduak eta orduak eta orduak, eta inkluso misio principala sekula esikutu. Hori da, joku honen magiotako bat. Eta hori, bai, esan. Bai, ni Oblivionen hasi nintzen, lehenagotik ez nun saga hau ezagutzen, eta egia zen, rol jokoetan ez nintzen hiltzen, beraz, izan zen saga honen lehenengo aldiz hiltzen itzala, rol joko baten ibiltzen itzala. Gogoratzen du kontsolan ibili nintzala, ez nintzela PC-en ibili, arraro, baina.
Xbox 360an aukan orduan eta jolasa eta bai. Ze moduz mandoekin. A ber. Garai hartan mandora ohituta neon, PC-nen nintzen ibiltzen, garai baten ez nintzen da ibiltzen, konsolan ibiltzen nintzen da. Orduan ohituta zaudenean ez zaizuen ane arraro egiten. Baina egia da, orain hasiko nintzake dudari gabe. Adiz, Skyrim ordenai hon edu nintzen, beraz. Erosoago egiten zei gala. Baina, bueno, bati bat hori izan zara ez. GTA-n ibilitan egon garai hartan. San Andreasen eta. Bai, baina, karo, GTA-n eta pixka deskript... bai, askatasun daukazu mundu irekian, baina misioak oso eskriptatuta daude. GTA mugatua da, esaten du. Mugatua. Dakoizu askatasuna mugitzeko orduan. Hori da. Baina gero ekintzetarako eta aurrera egiteko jokoan oso mugatuta sare. Eta ondo, eh? Osea, neri GTA San Andreas eta da... Exageratua. Beste bat, asko gustatzen jat, eh? Baina, bai, egia da aurrera egitea interesantiago dala. Osea, misioak egiten joan behar, bestela geratzea zehuz altazkauta. Bai. Eta Oblivioneko ze hori maten zizun, ez? Azkatasun osoa... Bai, zer, azkenean dakuzu, misio principalaz aparte, sekundarioa, baina sekundarioa batzuk oso potentia di, ez? Ja, dakuzu gremioetako misio guztiak, kistonetako ekipo eta esperientzia desblokeoa, ez? Dakuzu, benetan aurrera egiten duzu jokoan. Bai, eta gainera, erabakiak, ez? GTA baten ez dagoazu erabakiena. Osea, GTA baten misioa dia, eta punto. Baina Oblivion, der scrollsetan, igual zuk erabaki bat hartzen duzu misio baten, eta horrek ekartzen zu, beste misio batzu ja ezin dituzula egin partida horretan. Eta hoien nahiko hazin uzke egin, partida berri bat hazi behar duzu, eta beste erabaki bat zuen. Edo segun zein giltzen duzu, edo segun zer egiten duzu. De hecho, bueno, ez dakite honekin sartu edo bukatu pixkate misio principalen hildoarekin. Bai, jarraituko du, zer bestela. Bai, ba, kontua da, batezala Jaufren gana, azkenian dago priorato batean, priorato eguen non, azkenian da monastegi bat bezala, eta hor dago apaiz bat, eta da Jaufre. Eta esaten dutzuna da, benetan apaisa izan beharrian, bera ikuste gautzen dian amuletu ez, de hecho, saiatzen die, etortzen die lehengo izaki berdinak, hiltzera zeu edo Jaufre bera. Eta hor borroka bat dago, eta berez asaltzen dutzu, ostia, basu daukuzu erregen amuletua. Erregen amuleto hau, emperadoreak galdu da benian, honek baimentzen dau, aspaldiko itun zar bat apurtzea, antzinako itun bat. Eta itun hori apurtzean, posible da Oblivioneko ateak sortzea. Oblivioneko ateak izango ziren, daedren, hau da, infernuko ateak irekitzeko aukera bezala, orduan online, agertu lehizkea infernuko ate batzuk, eta hortik irtetzen die, izaki... Ba, izaki gaiztuak edo, ez, olako demonio eta olako izakiak, bai. Eta hor posible da, ba, kistan sarraskiak egitea munduan. Eta hori, itun hori izteko modu bakarra da, ba, odol erro, erolinea hori jarraitzen daren pertsona batek, amuleto horrekin berriro izteatiak. Eta, karo, esan den dutzuna da, ez daukala semea labarik. Emperadorea, baina badaukala, seme bastardo bat. Eta kasu honetan, daukala Martin izena, eta bizi da, mo, da apaiz bat, kabatza mapako hiri imperialektik gertu dagoen herri bat. Eta esan dutzuna da, ba, bertara joan eta Martin ekartzeko. Eta benetan apaiz hauek ez di apaizak, baizik eta dien beste zerbait, esan dutzu gerlari moduko batzuk. Eta bueno, joatezazu kabatxera, azkenean hor remoten dutu baina era saldi bat, oso ondo etortzen da, nase distantzia nahiko ondia die, bai, eta saldiz asko azkarrago, hori da, asko azkarrago egiten da, bidea, ba, bidean gainera topatu zenke animaliak, topatu zenke txaiak, bide lapurrak, olako gauza pila, gainera orduanen arabera, ba, aldatuko da, hau, ba, batzuk egongo die, beste batzuk, eta iristen za azkenean, kabatxera eta ikusten dozu kanpoan, kanpotila dagola hiri guztia suntxituta, erasoa dagola eta Oblivioneko ate bat erdi-erdian irekita. Eta ba, orduan hor general batzu dare, hiriko guardiakoak, eta haiekin hitz egin eta erabakitzen dozu
nahi bozu misioa egitea esposu nahi, ez torri zahuaten eta listo, baina publikoaneko atetati sartu eta lortzen dozu iztea ate hori. Iztea lortzen dozu nian ate hori, de izendatzen zaitue kabatzeko eroe, eta hori da zu hola ezagutzen zaitue, eta Martin topatzen dozu. Orduan, eramaten dozu hau, berriro prioratora eta prioratuan ba, esaten dutue joan biazatela templu batera. Eta templu horretan, ba, pastel guztia ikusten da, benetan ez dira paisak, dira kutsillak, blades, eta dira emperadorean guardia reala bezala. Eta benetan honek egon die, ba, mendeetan zehar emperadorea eta eskairimeko tanrioleko bakea zaintzen. Eta honek ezagunak egingo jatzu ez, kutsilla hauek agertzen dio baita eskairimen. Bai, hori. 200 urte beranduago. Eta dauke gainera papel nahiko potentia dauke. Orduan, bueno, zeintu die gaizto hauek? Azken nion die, pertsona batzuk, printzipe daedra konkretu bat merunez dagon izango da, enago ziur, buruz nabil, baina jarraitzen da bena, eta duke izena egun senti mitikoa. Eta egun senti mitikoko ba jarraitzaia bai, sektarioak. Eta orduan, hone die zure etxaiak, demonio eta daedra hauek bai die zure etxaiak, misio printzipalean. Eta gero aparte, daukuzu, bosteun milioi misio esan duten bezala, eta, bueno, bosteun milioi asko. Bai. Eta interesgarrienak niretzat, diel gremioen misioak. Ina hundi batean. Ez dakit zerbait komentatzen edo zuen hemen barruan. O, igual bukatzen dugu... Bai, bukatzen dugu eta gero komentatzen dugu bakoitzan esperientzia izan zen. Bai, nik usta tildo printzipala batez ere, doiala... Ja, ba, oblioneko atia bilatu, oblioneko atia kitxi, daren misio pilo bat, ba, ikusteko zeintzu dien egun sentimitikoa, topatu liburuak honen inguruan, honen buruak identifikatu, eta orduan inbiosu nahi igual ikerketa lanak, askotan die lapurketa lanak, beste batzutan die, ez dakuzu gainera lapurtu behar, igual hil eta kentzen jatzu, edo, oza, dare, egoera berdina konpontzeko modu desberdin pilo bat emoten dut, azkenean zure estilora, hori be oso interesgarri da joko honetan. Bai. Pertsona bat, igual, lapurreta aten berdezu, ez? Demau. Bai. Orduan, egin dezakezu jun tipoana, hile egiten dezu eta kendu egiten diozu. Adibidez, hori izan daiteken ez da. Mm-hmm. Baina, karo, pertsona bat hildezu, gero igual, bigarren misio baten, edo beste, historian zehar igual, eragina izango duna pertsona hori hiltzeak. Hori da. Edo, zein dezakezu, adibidez, ba, eskutuan jun eta lapurtu. Baina, karo, ez da inerraza. Lapurreta itea egunez. Bai, ero harrapatu intzitzak, eh? Hori harrapatu intzitzak, eh? Zein da zagoetazu baita ere? Pues, pixkat, ulertzen mazu jolaz hauek nola funtzionatzen duten, gauan zai egoten zea, eta lotara joten danean, lapurtzen diozu lotan da honean. Bai. Edo, objetu adibidez, gauza batzuk utzi egiten dituzte toki baten. Pertsoneak, leheno Damianek esan duen bezala, beraien zikloa daukate. Eta beraien bizitza bat bezala daukate. Hori da. Eta hau, Damian, onartu. Bai, igual, aste hartetan joaten da bainatzera. Ez dakize baino turko, kakotxartean. Tara, eta hor lagatzen dago erropa guztia eta bere pertenentzia guztiak, ez dakit nun. Ba, hor aprobetsatzen dozu hartzeko. Edo ipintze jatzu janarian, pozoi bat lokartu egiten da bena. Edo, eske, mila modu desberdin dara, eda esageragoa. Eta nik, amen, zeite itena da, bueno, gero itzengo du baita, baina kombinazio pila hauek eta bagoetzak pertsona bagoetza bere zea izatea, bere rutina izatea eta desberdina eta nik jolaz hau agarri ez dautzen detolako komplexutasun haukana. Ze bai. The Witcher iruan esan zuten izango zula, baina ez daukatean beste. Cyberpunken esan zuten. Cyberpunkeko pertsona dia monigote batzuk. Ez dauzkate... Ez da bate bizitik. Eskairi me besta duzte hobetu da benik hau, eh? Igual, ez da egin motxago ez dan geratzen. Zentzu askotan. Baina behira, zenbat urte pasaian, Oblivionetik 2006-tik, edo 2006-tik, zau, 2006 urte pasatu dira, eta oraindik inogo ez du lortu konplexutasun hori izatea. Ez, eta impresionantia da, netzat, zuk esaten dasuna. Eta baina ikoneban hori bukatzea ez pixkat, bortuan, modu pilo batera, misio pilo bat egiten dituzu, baina askotan, azkenean bukatzen da, izaten, ba, oblioneko atiak itxi, eta moduren batean,
Martin eta amuletoaren bitartez, berriro itun hori seiatu, eta ja lortzea Oblivioneko krisia amaitzea. Eta hori izango esan berez jokuaren bukaera. Kakotxa artean, zebu joko ez da bukatzen nola. Ze, zu jarretu zenke bizitzen, gauza pilo bat egiten, propietateak erosten, bastakit, herri desberdinei laguntzen, ero ez. Bai. Eta hor sartzen da oso trama politxak, nire ustez, pertsonalki dauzken gremioak, ez? Ba, dare berez gremio garrantzitsuenak arena igual kenduta, ez? Arena da gladiatzaien, gladiadoren konturi komentatu duguna. Baina gremioak egongo ziren magoen gremioa, gerlarien gremioa, kofradia iluna eta lapurren gremioa. Azkenengo bi hauen ez die onenak. Nire ustez, pertsonalki. Ba, nik gremio eta zen ez gogoratzen, ja. Ez, ba... Zio principala ba, zagoratzen, zagoratzen. Gremioak, ba, gerlarienak eta nahiko normala die, ez? Azkenean, ba, honen kontra egin, ero abilagasi, ero hau dabile, ba, badago beste gerlari gremio bat, dabien agure aurka egiten, eta honen, ba, honen irabazi, eta, ero magoena, ez? Joan biasa, magoena da, ezberdina, joan biasa, bueno, magoena eta gerlariena oso antzeko da. Joan biasa, herririk herri, gremio guztietako pertsonak edo buruak konbentzitzen hortarako misioak egin behar dituzu berendako, misio horretan soia ikasten magiari buruz eta boteretsuago bihurtzen eta azkenean lagatzen dutzu hiri imperialeko eskola imperialeko torre hortara sartzen eta mago bihurtzen, ez? Eta hor bukatzen dozu azkenean eskalatzen postuak eta dago momentu bat inkreiblea, hori Skyrimen ez dago lan erostez. Nun, sortu zenken zure konjuruak. Ah, konjuruak. Zure konjuruak, nahi dituzunak. Eta, karo, itutuzuna da, kombinatu eragin desberdinak, denborak, potentzia, eta, karo, horre dauka koste gehiago, ja. Bai magia kantitatean, zure mailan magia kantitatean, bai mana, eta erabilidade, bai, gauza pilo batean, ez? Eta sortzeko behar duzu botere gehiago, eta kistan liua da, baina bukatzen duzu, inzienke, gauza batzuk oso fuertea, invencibilitatea, bai, bai, benetan, zure konjuruak sortzen jolastia bakarrik, kristonetako esperientzia. Gomendatzen dutzut, probatzia hori. Ze, bai. Hori da, Skyrimen ez dagoen gauza bat, ja. Eta benetan brutala da. Skyrimen alkimiak bai mantentzen dau pizkate esentzia hori, baina Oblivionen dokuz aukera hori, sortzeko konjuruak, zuretako. Oblivioni gogoa daukat berritzen bateko. Ba, mod batuken. Horregatik. Bai. Ze, nik uste historia principala pasatu nula, sekundari batzuk egingo nitun, baina bai. Sakontasuk diozun, sakontasun horrekin enitzala ibili. Adibidez, zuk esaten zuna, mago endorrela eta enitzala ibili. Hori nahiko seguru nago. Eta ni gogoratzen ez bat ipat, Oblivion esaten denean, memorira etortzen zaizkitena dia Oblivioneko ze horiek, ate horiek, eta mundu daedriko horiek. Danak izaten ziela alako yermo batzuk, dorre batzuk egoten zian, eta gogoratzen naiz dorre horietan da ibiltzeak. Gero mundu bakoitzean ze bat egoten zan, boss final bat bezala egoten zan, gogoratzen naiz. Eta ero boz horiek ematen zizuten gezkiz baina ojetu bat, ez? Hau da, arma pues espata hon bat, edo aizkora hon bat, edo... Eta... Hopi... Bai. Ez gepila gustatu zitzetan Oblivion, ez urte asko dira ibili nahi zela, beraz asko nago astuta. Baino... Karo, azken finean ertzat izan zen lehenengo zan duten bezala, ez? Lehenengo jolasa, rol jolas batena. Eta gainera Elder Scrolls serian, esan dezakeguna rol jokoetan estilo honetakoan, mundu irekikoa eta hiru dimentsiotakoan onena izango ala. Igual Fallout egon daiteke hor, baina Fallout ja lautik aurrera gainbera handator. Oso desberdina die, ez? Eta bai, Fallout asko itxiagoa da, nire ustez. Bai, Fallout itxiagoa da. Oso... leku motza izaten da o akotatua, ez? Eta oso interesgarria, oso berezia, baina beste gauza da. Beste ze... Oblivionek beste kutsua da. Bai, nei lortzen itena da Oblivionek
Fallout edo bestek kenduta imertzioan ere ustez dauka oso ona. Fallouten ibiltzen zea eta bai, historian sartzen zea zea, baina ez hainbeste Oblivionekin kasi-kasi realitatea zazten zea eta unibertsio hortan sartzen zea. Eta nik uste hola gomendatu harkoa nuke Oblivion noiz ibili izango litzakela neguan. Ez da izatik Oblivionei jo eskeri mei negua peatzen dioz. Negua errealitatean izatea. Nedi behar bintzat. Bai, bai, bai. Eta zeu etxean, ondo epel, Oblivionen ibiltzea, unibertsio hortan. Eta ez agian, ba, igual, asteukaratetik bestera, baizik eta egun batzuk oporrak dauzkatzunean edo ibiltzea. Egun ero zailagoa da guretzat, Damian, opor luzeak izatea. Bai, bai. Eta egun, bueno, oporra izatea ez baizik eta egun asko ibiltzeko moduan izatea, baina bai, horrela egili bertzala. Eta gogo haukaz, historia bauzkat ointi detaile batzuk, eta leheno mapa ikusi detenean goratu naiz, bruma eta... Igual espoileatzen abil pixkat, ez, aritzen zan? Bueno, baina eski 2006-ko jolazateatik espoilerrik esan dut, zure gaitik esan dut, Ez que nire ban komentatzea, bi gauza, bate kofradia iuna eta gero lapurren gremioa. Kasu honetan niri, gehien gustatzen jaten misio sorta da, zalantza barik, eta gehienetan egindotena lapurren gremiokoa, eta gero oso gertutik kofradia iuna. Eta, karo, kofradia iuna be, Skyrimen, badakizue agertzen dala, baina, bueno, hemen pixka desberdina da. Hemen, aritzek esan da bena, zuk misio batean, edo misio barik, baten bat hiltzen baldin badozu ezaituena eraso, hau da, pertsona bat hiltzen baldin badozu, eta ez zen deukan setan hil, ez? Hildozu, bastakit. Igual, jatzulako guztau zer esan da ben, edo gogu azekozulako. Hori egiten baldin badozu, gau hortan, agertze jatzu pertsona bat, tunika beltz batekin, Lucien Last Chance, izan adotena. Hostia, baina gordatzen, izaten dezuna. Eta Lucien honek, osea, que bat omat hildo zure harit. Hombre. Ez, badare baia misio batzuk, azkenian, ez, ba, ez dagoz lasetan egin, pasauzen geho joku hau inoril gabe, osea, badare moduak, ez, azkenian magia asko dago, eta modu asko gauzak egiteko. Baina, bueno, Lucien Last Chance agertzen jatzu, eta esaten dutzu, gonbidatzen zaitu kofradia iunera. Hau da, hiltzaileen kofradiara. Hau, Skyrimen eta... gertatzen dau, ez pertsonea behakin, baina zeiten zutela, gonbidapena bidali, eo... Skyrimen dago ume bat, da biena egiten olako ritual bat, eta horren bitartez, dokuz aukera kontaktatzeko. Bale. Ointu da sartzen ez bidetatik non... Ez... A ber, gau ez etortzen zaizula hori bai. Beraz, Oblivionen, seguru. Eta Skyrimen ez eurakski baetz. Porque umean esan desuna zonatu. Baina goratzen ez nola... Winhelmen. Gau ez etortzen zitzen. Bai, etortzen jatzu eta esaten dutu bitxu. Hau eta hau indosu, eta igual interesatzen jatzu hau. Eta, bueno, presentatzen dutu kofradia guztia, gremio osoa da, dauka bere saltzaia, bere zaindariak, bere hiltzaia, bere... kodea sartzeko, bere bide ero sarrera kuriosuak, eta dauka trama bat oso interesgarria, gainera inbia dituzu eriotzak, provokatu behar dituzu, baina era desberdinetan, eta batez ere gehienetan ez deixela emon hilketa bat izan danik. Yeah. Odan dana, iztripu bidez montatu behar duzu, lanpara baten azpian ez dakiz ordutan, edo ez da gindona joan da, eta oso kuriosua da, ero ordu bati itxaron ze ordu horretan irtetzen da iritik eta joaten da ez da gindora, eta orduan hor errapatzen dozu. Eta, bueno, gero trama emoten da dela misio sekundario pila bat, baina benetan dago trama nagusi bat oso potentia, eta azkenean lio bat egiten dutzu zuri ama gauarekin, dala gremio honen jainkosa edo, eta, bueno, horre kriston foioia dago, eta oso polita da. Oso polita da, eta igualen noia gehiago kontatzera ino probatzea nahi baldin badau, nik probatuko nuke Oblivion bakarrik hau egiteko. Ze Oblivionen hasi eta berehala egin zenke hau, eta misio gune guztiak egin. Ez dago zu aurrera egin beharri jokuan. Ez dago zu joan beharri jauferen engana eta amuletoa emotera. Ja, egin zenke gremio honetako misio guztiak.
Nahizute. Jolasa hasi, norbait hil, parean tokatzen dana, eta gaua. Eta gero lotara joan. Lotara joan norabait, gauian, eta ikusiko gozue. Ostatu batera joan, hartu gela bat, hilo, eta hasiko esate. Eta beste bada Lapurren gremioa. Kasu honetan, Lapurren gremioan, hiri imperialean, eta toki askotan, dare ipingita paretetan, aseri grisari buruzko kartel batzuk, ez, wanted. Bilatzen da, aseri grisa, eta agertzen da olako kaputxa batekin tipo bat, eta deitzen dut aseri grisa. Eta itxure danez da, Lapurren gremioko, zela da? Buruz, burua. Hori da. Eta, ba, guardia guztiak horren atzeti dare, eta daedra bat, eta osatzen da, kesto movida dare. Azkenean, ipintzen dutzu froga batzuk, izateko Lapurren gremioaren parte, eta ja, hasieratik aztesa sartzen foioi batean, ikusten duzu dagoela trama bat, zuketzozuna kontrolatzen, eta sartzen zaitu trama horren erdian. Eta, ba bueno, badauka kaputxa horrek, koguia hori, ez, maskara horrek, badauka kriston historia, eta dago erlazionatuta Elder Scrollsekin. Oda, benetako pergamino zaharrak, ez, antzinako pergaminoekin. Eta, ba, jode, kiston puntazua da, ze posible da pergamino bat irakurtzera iristea, zeu, egiteko zerbait. Eta da, Lapurren gremioko trama eromisio hauen barruan dago. Eta benetan, merezi dago, kofradia iuna eta Lapurren gremioko misioak egitea, esaten dut, errepikatzen dut, ez daukazue aurrera egin behar jokoan, sartu eta tutoriala bukatutakoan bertan hasi zaikie bi misio hauek egiten eta oso oso polita dira. Eta gainera interesantea da joko honetan jolasterakoan ze etxaiak zuren mailara adaptatzen die. Hau da, hori da ona eta txarra, ze hasieran daukozuna etxai guztia dira nahiko maila bajokoak, zuretzat igual saiak izan leizkenak, baina maila bajokoak, eta gero niveles igotzen saian egian maila igotzen da, ez? Eta orduan agertze jatzu igual, ba, asko ekipautako etxaiak, eta orduan ekipo hori sukartu zenke, eta igual kristalesko armadurak, eta hala gauza oso exotikoekin azteza, eta, bueno, diru gehiago, eta armadura hobeak, eta ez dakize, hasieran ez daukasuna inbeste, baina baita sailtzen da asko jokua. Orduan, zu baldin basoa, igotzera nibela, ez askotan, zuk erabiltzen baldin badozu, zerbait, adibidez, golpe bat ematen baldin badozu da zuk pertsona bati, ez? Askotan, ba, zure indarra egoiten da. Bai. Eta zu dauzkatu habilidade ero gaitasun principal batzu. Zure gaitasun principalak igotzen soian egian, soian niveles igotzen. Osea, gehien erabiltzen dituzun gauza baldin badie, zure habilidade principalak oso bizkor igotzen dozu niveles. En cambio, zu gehien erabilidade dituzun gauzak, ez baldie zuen habilidade principalak poliki igotzen dozu. Osea, askotan, zu adibidez ez pasa ibiltzen isilpean. Eta isilpean ibiltzia baldin bada zure habilidade principaletako bat, oso oso poliki igoko duzu nivela horrekin. Baina esatean nahi dau, igual borroka asko igotzen zabizela, eta orduan, behin niveles igotzen duzunean, oso indartsua za, zure niveleko etxaien dako. Orduan horrek ekilibrioa mantentzia importantea da. Ze igotzen baldin baduzu asko, hiru gauza, orokorrean etxaiak asko indartsuagoak bihurtzen joaten dira zurekin alderatuta. Orduan ekilibrioa mantendu behar duzu. Ez joan igotzera nahita. Oso erresa da hartzea, principal bezala, sendatzeko eskola, ez, magiakoa, eta aztia, sendatu, nivel bat, sendatu. Inkluso lagasenke tekla saukatuta, joan, eta bueltatzen zanean, nivel batzuk igota egon. Yeah. Baina, Udan, gero horrezio ardain du erdezu. Hori da. Hori da. Dana duka bere gauza honak eta txarrak, baina, bueno, hor truko pilo badare, jendeak interneten mila formula dare gauzak egiteko, eta oso txukuna da. Ba, bai. Ba, obligare, aukera bat eman berdiot berriz. Bai, ez da, nahi dozun komentatzea modak oblivionekoak orain, ero modak eta DLC-ak. Ba, orain txain dezakegu, bai. Igual bai, ez da, nik uste bai, ez momentu gubeta da. Ba, no. Orduan, ez da, jola ez dozun zuk DLC-erik. Oblivionekoak, ez ni joko, karo, argiz, ez da gezurri izango, ekizu ziru eron dairuroen naukan, piratatuta naukan, eta
Oblivion piratan ibili nintzen. Hori da preskribituta dago. Hori da preskribituta dago. Zainera seguro erosi duzula gero Oblivion Steamerako edo, badukazula. Ba horreina, harrapatzen duzu, baina... Bai, baina ira, pirateoan gauza honetako adizan zen. Pirate bat zen, egon, igual del Scrolls. Zehara, nioz ez nintzen aziko. Ba, honekin zinean, Skyrim zuzenean erosi du. Hori da. Orduan, o sea, balio izan. Erosi Skyrim, pirate jolastu zinolako Oblivion. Hori da. Bestela ez Oblivion ez Skyrim. Ba, igual ez. Salmenta bat irabazi dabe, pirate bat gaitik. Hori da. Eta orain eros, orain, Oblivion orain erosiko, eta hau da, orain dena ezaziko pirateatzen, ze balioko duna. Gainera, hori da. Bai, eta gainera, gara jartan, oaindik umea, zea, eta ez daukazu jolazak horrela eta horrela erosteko aukera, orduan. Baina, bueno, modetan, bueno, DLC-tan ez, eta modetan, are gutxiago, konsolan modik etzen. Oblivion dago lortzea... Euro eta erdi batik. Aber, ulertzen dut, gazte, bueno, gaztea edo... Bale, balen ez, igual garai hartan ziren, 30 euro, eta... Bai, bai. Eta ezin zazi jokoa probatzen 30 euro gaitik. Hori da. Garai hartan. Eta are gutxiago ezagutzen ez dezun genero bat, eta ezagutzen ez dezun saga batekoak izan da. A ber, hor gainera, bagontzaren epoka handi bat, demo barik, ez, gaur egun ere ez dago hainbeste demoen kontu hori, gameplayak behar duan esan hain erresa ikustea, ojo, beste garai batzu ziren, bai, bai. Bai, orduan zan, pitxu-itxuan. Kontua da, darela bi DLC, bat dala Knights of the Nine, eta bestia Shivering Isle. Eta Knights of the Nine, esan duten bezala, da azkenean misio sorta bat, nun sartzesan templarioen erakunde batean edo, eta hor lortu bia dituzu lehengo orden sar bateko pertsonak, nabil buruz, pertsonak konbentzitzea, bueltatzeko ba, templo honen parte izatera, eta gero dare jainko batzuk zuritze egiten hau dana guztia lortzeko, ez? Eta orduan, eta edera batzun kontra egiten zabitz, eta soia lortzen ekipua, templario honena, baina benetako ekipo originala izango zen, ez? Jainkoak emandakoa edo. Eta gero bukaeran inbea duzu, hola borroka potente bat, leku oso berezi batean, bai? Bueno, zeruan egiten duzu borroka, eta oso txulo dago, o sea, visualki eta be oso potentia da, eta oso txukuna da. Baina egia da hori, DLC bezala ez da kriston handia. En cambio, Shivering Isles da beste leku guztiz diferente bat, kriston puntazuekin, ba igual margolan baten barruan sartzeza, gero ikusi dugula beste joku batzutan olako gauzak. Margolan baten barruan agertzea, oso gauza raroa gertatzen die, ez dakit. Da beste aventura bat bezala, eta ofizialki. Eta orduan, bueno, txukuna da. Eta gero Oblivioni baita ematen dutzena bizitza berri bat, ere inkluso lehengo aldiz oin jolastuko baneu nik jolastuko neban modekin, zalantza barik, eta orduan, zer die modak? Ba, modak die komunitateak egindako modifikazioak, ez, aldaketak. Eta, hone dauka gauza txar bat, dala mod paketeak ezin diela batu. Osa, ezin doz egin mod pakete bat dana ondo ipingita instalatzeko golpera, ze berez mod bakoitzaren jabeak dauka eskubidea, eta orduan, ba, bueno, ba, pertsonak egiten daben pertsonen gatik, ez? Ezin da berez dana batu eta zabaldu. Orduan, dana joan behasa, banan-bana mod guztiak instalatzen, ez? Mentzat ofizialki hola da. Eta pixkat saia izan lehike, bai, moden mundua da pixkat, dedikatu egin behar jako, eta izan lehike pixkat engorrosua. Badare bi mod oso garrantzitsuak, bai Oblivion eta bai Skyrim entza diela Oblivion Script Extender eta Skyrim Script Extender OBS eta SKS. Eta gero moden paginak be badare batzuk oso famatuak, bat da Nexus Mod, ez dakit ezagutzen dozen nabaritz, eta potentenetareko bat, bai ez da. Eta badare beste batzuk, adibidez AFK Mods, bai. Eta... Ba, nahi loin begiratzen, eta badago besteren badue bai. Ze justu egonez begiratzen neri gehien gustatzen jaten modetako batzuk, bai dare Tess Alliance, dala hor dare mod batzuk, eta The Assimilation Lab, bai dago beste bat. Horretan adie, web horriak, bai. AFK Mods, Nexus Mods, eta Nexus ekaderidez dauka Falloutzen dako, Dark Soulsen dako, Skyrimerako, beste pilo gauza. Baina, ba, azkenean,
jabea die pertsonak, ez? Hori egin dauen pertsonak. Eta dauka eskubidea, edo zen momentuetan, kentzeko modak, edo ipintzeko modak, erak egindakoak. Eta hori izan leike arazoa, ze igual ointzoia, eta igual ez dare nik bajatu nitxuan mod batzuk. Orduan, zeintzu die mod garrantzitsuenak Oblivionen? Ba, bugak konpontzen dituenak, lehenik eta ben, ze 2005 bugetik gora konpontzen ditu, mod batek. Eta esan behar rauta, eh? Jolaz hau, betez dak egiten. Eta betez da zerbait gehiagati famoso alima, aparte ge, bai, Elder Scrolls jolaz hona diala, baina da, bugazko latzen dituztela jolazetan. Bai, azkenean zuke esan duzu, ez? Beste inoak ez dauekin olako joko bat 16 urtetan, bai. Ez ki komplexu eta zuna dukana, buga behotia normala, baina betez da ere, ba duka. Hori da, hori da, hori da. Eta kero, ba, badare, a ber, badare mod pilla bat, gauza pilla bat erako balio da benak, baina neri hola bat destakatu beharko baneo eta penetan aldatzen da bena jokua da Alternative Beginnings. Hau da, egin baldin badozu prisio imperialeko, presondo imperialeko hasiera hori, ba, ni gomendatzen dut Alternative Beginnings erabiltzia. Ez to topatu mod, Nexus Mod Manager, baina AFK mods horri aldean orain di badago. Da, Alternative Beginnings, ez? Hasiera alternatiboak. Eta, bueno, edo zein arazo baldin badukazu hau topatzen, ba, Gamera ontsia Telegram kanalean sartu, eta nik lagundu nahi, ez? Nola bilatu esplikatzen, edo nola egin, edo nola instalatu, eta hori. Ze, baduka bere, dare, mila manual, bideo nola egin azaltzen, baina, bueno, ala ere, bane, arazori baldin badukazio galdetu. Eta Alternative Beginnings hau zer da, ba, Alternative Beginnings hau kristonetako mote kurioso bada, balio da bena hasierak aldatzeko, esaten duen bezala izenak, baina zer egiten dau? Ba, egiten dutzena da, adibidez, izan zenke inmigrante bat, etortze zana Oblivionera beste nun baitetik, edo za tabernari bat, egin da bena beti hango hiri batean lan, edo za ez dakit, korreoa eramaten dauen pertsona bat, postari bat, honek edo da. Edo nekasari bat, edo iritsi za barkuan eta zure barkua urperatu eginda, eta za mago bat iritsi dana barkuan, eta ez dakize, edo za, vampiro batek hil zaitxuan pertsona bat, supuestamente, zuzinean gerlari bat vampiroak akabatzen zituena. Eta zure familia pentsatu zuen, hilin zintxuala vampiro bate, baina benetan zenden infektatuta. Orduan, mausoleo batean sartu zintxuen, pasatu dozu ez dakizen bat urte, eta esnatu inza, vampiro bezala. Eta za berez, vampiro iztari bat, vampiro bihurtuta, eta hor jaikitzeza, eta klaro, irtetzen basa, eguzkiak emin egiten dutu, eta jasi bihaz aziratik, ez, beste rollo batera. Eta gainera, babaduko ze aukera, topatzeko sendabidea, vampirismoari. Eta, bai, nik azkenengo partidu online neban, eta oso kurioso da, oso niko... Niko hasiera gogorra da, ze, hasi zen ken misio principala egiten vampirismoarekin, ez? Tal cual, topatu duzu parea nola, zuza kabatzeko heroia, eta badaukazu aukera bat hori egiteko. Eta beste mila hasiera dare. O sea, eta esan deguna, eguzkiak, eguzki argiak logikoki, vampiro izia egiten die, kalte egiten die. Bai. Kobazulo baten sartzea nahikoa da... horiek egiteko, edo nola egiten du? Bai, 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 eta ero gauera etxentzen dozu, edo zein eraikinetan. Baina, klaro, zure harremanak pertsonekin, zu botereak hartzen dituzu, vampiro bihurtzen zoian egin, baina espasa elikatzen, zoiak altzen parte humanoa, eta ordan eguzkiak egiten dutu mina orduan. Baina, klaro, elikatzen basa eta harrapatzen bat lima zaitue, kisto mobide esan leike, ez pasalikatzen eta baldin badukazu vampiroen rasguak eta hola, ez? Azkenean itxura guztiz aldatzen jatzu, arpegikoa eta dana. Baita jendeak ez da nahi zurekin eser, jendea usatzen dozu. Eta, ba, nahiko txukundago egin da hori bebai. Eta badago aukera, osatzeko, sendatzeko, baina saia da, ez da joan nora baita eta listo. Yeah. Vampiro batek egiten badotzu zauri bat, ero esaten agertzen jatzu, ez? Ba, hartu dozu hemofilia porfiria gaixotasuna. Horrek esaten nahi dau, ba, pare bat egunetan vampiro bihurtu zeikela. Orduan joan bihaza, alik eta azkarren templo batera, eta gaixotasunak kentzen dituan altare batean errezatu kentzeko. Hori leike, ero sendatu baita igual sendagile batekin, nolako zerbait. Baina hori egin barik, ja, iristen baldin basa vampiro izatera, hau da, hemofilia porfiria garatzera,
hori osatzeko ja fiskalia da, nahiko saia da hori osatzea. Dan, egin leike, bai, baina ja, azte esan mobidetan sartzen. Eta, bueno, hori be kurioso da, hori gertatu leike, hola hasi gabe, bihurtu zen que vampiro aurrera go. Hori badago aukera hori gertatzeko. Eta, ba hori, izkedare hainbeste gauza, egin leizkenak, jokuan. Eta nik adibidez, bueno, beste piloa daukatena da, ba, ajustatzeko pixuak, ez? Azkenean hartzen badituzu, liburua gustatzen bajatzu hartzea. Eukitzeko eta irakurtzeko, azkenean liburua bare jokuan, liburua hiru bost orrialdeko liburuak. Ja, kontatzen dutenak historiak, ba, igual Morrowindenak, eta beste provintzienak, azkenean lore guztia batzen dabe liburu pilo batetan, eta liburu horrean gara jokutan zehar konsistentiak dira, hori oso kuriosu da. Eta liburuak koleksionatzen gustatzen bajatu, adibidez, bakoitzak igual pixatzen dago, ez dakite, kilo bat. Bai. Eta, karo, ekipo guztia segitxua metetzen jatzu. Zaten zatoz, ez nire koleksionatzea liburua, baina eukitzeko lorea, ez hemen pixu eukitzeko, eta zuen, inzenken mod bat sartu, ba, liburuak ez da bena pixatzen. Ero fletxak ez da bena pixatzen, edo esaten duzu, ba, nire gustatzen gat, pertsonaian burua ikustea, baina benetan nahi dut erabiltzea kasko bat, ba, kentzea kaskoa irudia. Ez? Eta, holako itxurako moda bat, pila bat. Karo, jokoa nahiko zarra da, 2006, irude etxaman zabalduta, eta igual itxura estetikokin nahiko zatarra esan daike, argitasuna nola dagoen erabilitza ez da oso potentia. Eta orduan, dare, mod pilo bat, argitasuna lantzeko, paisajiak, HD-en ipintzeko guztia, pertsonak egiteko desberdinak, ez aurpegiak aldatzeko, eta hori guztia. Hori dago pila bat. Ez ditut ipintzen topean, baina igual dauzkaten zela da, mod gehienak horre dira. Eta gero, aventura berri batzu beha badare. Ez, ba, igual legendiak eginda bena, ja, quest berriak, misio berriak, ero inkluso zona berriak. Nik nire kasuan... Zema mod dauzkatzu? Berrogeita bin mod dauzka karpetan, ikusi duten ez. Zio, momentuan ez dut uste daukatenik instalauta, baina karpetago daukan modekin gortzeta, azkena pentsatzen dute erabilidotena. Bai, RaiBus izaneko programarekin sartu ditut, kasu honetan, dare programa pilo bat, modak kudeatzeko. Eta duka berrogeita min mod. Eta honek di, azkenean, 3 giga inguru. Ez dala asko, baina Oblivion izateko... 3 giga modak bakarrik, ala jokoa. Modak, ez, moda bakarrik, modak. Bai. Moda bakarrik. Eta, de hecho, Skyrimen kasuan ez dakidan, joko bat da modak, ero moda bakarrik. Hori komenta behiratuko dut. Kasu honetan, bai, modak. Eta nik ez dakit, Skyrimi buruz gehiago komentatzerik igual, dagoan? Amaitzeko Oblivionekin zeirutzen zaizu Damian, bai? Pixat, banda sonora jartzen badegu momentu batean, eta goxiltzen badea pixaten zuteko jendeak. Ze ez dugu zan, jolazabetan, soinu banda bikaina daukate. Bai. Oblivionena gainera, nik uste dut ez dala hain... Nabarmen geratu, ez? Ez que animenak kriston fama hartu da, baina Oblivionena itzela da. Ba, bueno, pixkat jartzen dizuegu, ea gustuko da dezuten.